Zuko bozera malea Bakero Anderea egunon ongi etorri. Egunon. Abenduaren 3. gaur, Euskararen nazioarteko eguna nola bizi duzu? Bueno, euskeraz, aleginduko naiz egun guztia bizitzea, eta hemen hasiko gara euskara, komunikazioa euskeraz eginez, eta Tolosan Lizardi eta Laboxetaren olerki irakurketa batean ere parte hartuko dut. Azken orduotan diputatuen kongresuan hainbat alderdik tartean zuek irakurri duzue, datorren astean kongresura eramango duzuela lege organiko proposamen bat, hizkuntza koofizialetako dokumentuak itzulpenik gabere ofizial izan daitezen edozein administraziotan. Zer lortu nahi duzu horrekin? Bueno, lege honekin lortu nahi duguna da hizkuntz eskubideak bermatuak izan daitezen. Dokumentazioaz aparte baita ere eskatzen duguna estatuko administrazioan da baita ere justizian sortzen diren bakante horiek hizkuntz eskakizunak bete daitezela. Hau da, euskaldun guztiok daukagun aukera eta eskubidea gure hizkuntzan hartatuak izateko eta tratatuak izateko, eskubidere bete ahal izateko. Eskerra, EH Bildu, EAJ, BNG, Kompromis eta Komuns eta Mesper Mallorcak bultzatutako ekimena da. Gobernuaren babesik espero duzu? Bueno, logikoena izango litzateke estatu plurinazional horretan, beti esaten den aniztasuna dagoen estatu horretan eta hizkuntz eskubideak ditugun estatu horretan halako babesa jasotzea. Badira bi urte euskara erabiltzeko aukera dagoenetik gorteetako hitzartzeetan, jabetzen gara hala ere alderdi kataluniarrek etengabe katalanera darabite bitartean euskal taldeetatik ez dela horrela. Tarteka hitzartzeren batean badarabiltzue, baina gobernuaren kontrol saioetan esate baterako galderak egitean nagusiki gaztelania erabiltzen duzue. Zergatik da hori? Bai, arrazoi dezu, eta hori badegu ere gure artean, uste eztabaida sutsu egin beharrekoa eta sakoneko egin beharrekoa. Nolatan ez dugun erabiltzen, hainbeste euskaraz katalanek erabiltzen dute egia da, beraientzako, kontrol saioietan, gertatzen dena da denbora guztia pinganiokean denbora gutxi izaten da, 2 minutuko interbentzioa edo minutu batekoa eta pinganio gora eta beribiltzea deseros izaten dela, baino nik uste horretarako bai egin beharko genukela euskaldunok garenak behintzat nolabaiteko implikazio gehiago eta hobeto aztertu eta erabili gehiago. Ni uste hori mahai gainean daukagula eta horretan ibili beharko ginatekela. Batez ere ohitura hartzeko eta normalizatzeko euskararen erabilera baita ere arrotzago zaizkigun lekuetan ere. Azken orduotan, Junts bereganatzeko edo bererakartzeko Sánchezek mahai gainean jarri dituen neurriak eta edin dituen keinua dira izpide, aitortuaz ez dituela hartutako konpromiso guztiak bete Juntsekin. Horrek zer eragiten dizue? Eragiten dizue itxaropena, zuekin adostu eta betegabekoak beteko dituela, edo sortzen dizue errezeloren bat? Bueno, ona da aitortzia, oraindik konpromiso horiek bete ez dituela, nolabaitxe betetzeko bidean jartzen duelako, ez, Sánchez presidentea. Egia esan bai, halako aldaketa bat egin du, ez, atzo Kataluniara juntzen, eta zenbait komunikabidetan esan zuen, Juntsekin zituen konpromisoak ez ditula bete. Eta betetzeko alegin horretan saiatuko dela. Bueno, guk ere espero dugu gurekin dituen konpromisoak berarekin sinatutakoa direlako, transferentzik ingurukoan batipat, betetzeko input hori ere hartu bezala, ez? Edo auspori egin dezala nolabaitxe behar dugulako gurekin hitzartutako hiek ere bete daitezen. Juntsek austura irudikatuta hizkuntza gogor hori erabilita gehiago lor dezake gobernuarekiko abegikorragoa izan da baino, zuek baino? Bueno, Juntsek egin zuen, ez, nolabaitxe mahai gainean kolpe bat eman desan da. Bueno, hau txita dago, ikusiko dugu gain goizean zer nolako erantzun ematen dio Sánchez presidenteari egin duen, ez? Nolatzen keinu horrekin bai. Gurekin, gu saiatzen ari gera guk sinatutako hitzarmenaren baitan, sozialistekin sinatutako hitzarmenaren baita, ezin dezakegu esan ezer bete ez denik. Izan dira betetze maila ezberdinak. Transferentziena gelditzen zaigu hor bidean dagoena, urtean mailerako epea daukaguna 2 alderdiek hitzartutako epea izan da, eta ikusiko dugu urtean maitu baino lehen, horiek betetzen diran edo ez diran betetzen. Guk ala espero dugu. Itxaropena badaukazu horrena? Guk ala espero dugu. Ni epea maitu arte, itxaropen horrekin jarraituko dut, eta lanean jarraituko dugu, eta insistitu egingo dugu, eta atzean arituko gera. Ikusiko dugu,
abenduaren 31ean zer dagoen betetzeko, zer bete dan eta zer ez dan bete. Eneko Anduezak zioen konplexua direla eskualdatze horiek, transferentzia horiek, eta noiz baino garrantzitsuago dela nola, eta berak nahi duela ondo etor daitezela. Epemuga berri bat behar baldin bada, epemuga berri batekin. Prest egongo zinatekete beste epemuga bat negoziatzeko atzerago? Guk ikusten duguna da transferentziak burutu behar direla epean eta forman, beti esaten dugu. Ez edonola, transferentziak nahi ditugu, transferentziak ondo bideratuak, ez edonola. Ez dugu hartuko merkantzia esaten dunez, erderaz, no admitiremos merkantzia beria da, ez? Guk nahi duguna da, estatutua ondo betetzea eta epean betetzea. Oraingoz ez dute kontrakorik esan. Nik ustet igual Andueza jauna aurreratzen ari dela, ze oztopo daude, baino badakigu beti oztopoak egoten direla. Ez bakarrik oztopo politikoak, baita ere oztopo teknikoak, baina guk eskatzen duguna da presidentearen implikazioa oztopo horiek saiesteko. Maria Ubarretxena sailburua, gaur bertan Madrilen da negoziazioetan, Eusko Alderdi Jeltzalea bezala gobernuarekin azken hartu emanak noiz izan dituzu, eta nor izan duzu interlokutore, Montero, Bolaños? Bueno, gu une oro dauzkagu kontaktuak gobernuarekin, gehien bat Monterorekin eta Bolañosekin izaten dira, baina segun eta zekai baita ere Puenterekin, sektoriala balima da, Planasekin edo dagokion korporekin, dagokion ministroarekin eta ministrarekin izaten ditugu harremanak. Eta esaten dizuetena zer da? Betetzeko aukerarik badagoela? Bueno, beti zailtasunak ere mahai gainean jartzen dituzte, teknikokia zailtasunak daudela, baino kontrakoa esaten ez dan bitartean, guk aurrera egingo dugu eta horretan jarraituko dugu, beti izaten dira zailtasunak. Lortzen dezunean pausu bat aurrera ematea, mahai gainean jartzen da, dokumentu honekin, baino guk nahi duguna da, dokumentazio, bideratzen ari geran dokumentazio hori aztertuta izan dadin. Eta azterketa horren ondorioz pausuak eman daitezen, hori eskatzen ari gara, eta bide horretan jarraitzen dugu. Guztia noski, Sánchezen gobernuaren biziraupenari oso lotuta dagoen zerbait da. Ez da erabakigarria izango, baina aurrekontuek eman diezaiokete Sánchezi arnas apur bat, aurreko astean aurrekontuak onartu aurreko urratsa, gastu edo defizitaren muga hori kongresuak atzera bota zuen, gaur ministro kontseiluak berriz onartuko du, ezer aldatu gabe, eta datorren astean eramango dute berriz ere kongresura, iruditzen zaizu hori aurrera ateratzeko aukerarik badagoela, zuekin zerbait hitz egin dute gastu mugaren, defizitaren muga horren aldeko boto hori lortzeko? Guk aldeko boto emango diogu, ze uste dugu beharrezkoa dela, momentu honetan errekaudazio altuagoa da, eta hor dago margen bat gehiago inbertitzeko. Eta gure ustetan, administrazio publiko guztientzat ona da, techo de gasto deitzen den hori onartzea. Beharrezkoa da, administrazio publikoek gehiago inbertitu ezaten, eta Real Dekreto errege dekreto legia onartu dena, atzoko ministro kontseiluan onartu dena, horri buruz ere ari da, guk eskatu genuen plenoan, gure bozera mailaki Idoia Sabastizabalak eskatu zuen, hori onartzea beharrezkoa dela, hau da, administrazioek gehiago errekaudatzen dutenean, diru hori erabili aldezatela inbertsioetan. Eta hori da guk eskatzen duguna. Ez onartzeak, autonomien zorpetze gaitasunari zuzenean egingo liokelako kalte, horreik ze ondorio ekarriko lituzke Jaurlaritzaren eta Nafarroako gobernuaren gastu gaitasun horretan? Guk paktatuta daukagu gobernuarekin gastu gaitasuna, baino hala ere ez badira onartzen erregala horiek Europa mailako erregelak aplikatuko lirateke eta muga txikiagoa uzten dute inbertsioetarako. Beraz, ona litzateke hori onartzea datorren plenuan. Aurrekontuak onartzearen inguruan Sánchezek atzo oso baikorretzuen hitz egin. Zuek ze estenatokirekin ari zarete lanean, aurrekontuen negoziazioan urratsen bat eman da? Gu aurrekontuen negoziazioan ari gara, aurreko azkenekoz negoziatu genituen aurrekontuen ari hori jarraitzen ari gara, kabiltzak ministeritzarekin negoziatzen, eta, espero dugu behintzat aurrekontuak aurkeztea. Eta eztabaida hori plenoan izan dadila. Zaila dagola, bai, jende guztiakoen begiratzen dio Junsi, baino Podemosen egoera ere, ez da, nik uste ez dut uste Podemos taldeak errestasunik emango duenik, behintzat Belarra Andreak hori azaldu du behin baino gehiagotan. Beraz, ez da bakarrik talde baten oniritzia behar izatea, baizik eta talde guztien oniritzia behar izango du aurrekontuak aurrera ateratzeko. Desiagarria da, bai, ze horrela gobernuaren ibilbide horria zein den jakingo genuke, eta areta gehiago kontrol
kontrol ariketa errestu egingo luke, eta noski Euskadirentzako beharrezkoa ditugun zenbait partida onartzea guretzako oso ondo horretan gabiltza eta oso ondo baloratuko genuke. Sánchezek gaur aurkeztuko du plan bat, auto elektrikoak erosteko plana, auto 2030 deiturikoa, Mobes planaren ordezko izango dena, eta badakar aldaketa esanguratsu bat. Orain arte autonomia erkidegoak horren kudeaketan sartzen ziren, eta orain gontan Espainiako gobernuak zuzenean kudeatuko ditu laguntza hauek. Egoki ikusten duzue? Edo iruditzen zaizue autonomiei eskumenen bat mugatzea dela? Bueno, guk beti bezala nahiago genuke denak guk kudeatzea. Ez dut irakurri oraindik, ez dugu letra irakurri, bakarrik zer esan du komunikabideetan eta aztertuko dugu eta ikusiko dugu nola bideratu genezakeen hori. Egia da laguntza hauek amaitu ziren bere garaian behintzat Euskadi gestionatu zituenak, Europatik eta estatutik zetozenak, eta desieragarria da berriro martxan jartzea. Baina guri gustatuko litzaizuke guk kudeatzen. Ikusita dago erkidegoak kudeatzen duenean laguntza horien 100% bideratu izan direla eta beste erkidegoetan ez dela horrela gertatu. Sánchezek Juntzekin berradizkidetzeko ahalegin honetan agindu duen puntuetako bat izan da zuek ere kongresura eraman izan duzuena. Maiz delituak egiten dituzten pertsonen kasuari irtenbidea emateko lege proposamen bat bultzatzea. Zein neurri nahiko zenituzkete auzi honetan zuek? Bueno, guk esan duguna da bide gehiago jarri behar direla. Azkenian multirresidentzian ze gertatzen da, pertsona jakin batek delitu txiki asko batzen ditu, baino juiziotara juten ez balima, epai bat ez balima dago, azkenian hori preskribitu egiten du urte batean. Eta 3-4 jarraian egiten dituen horren oso zaila izaten da, epaiak ez direlako ematen. Eta guneko genuke, nolabaitxe neurriak hartu daitezen, eta legi aldatzea hori azkartzeko. Horrek eskatu nahi du, lege aldaketa batetik, justizia administraziorako baliabide gehiago ere bai? Baita ere, izango lirateke, baina hori beste puntu batean izango litzateke, ez multirresidentziako lege honetan, baina bai, azkenean baliabideak ere gehiago beharko lirateke, dagoen baliabide gutxiekin, seguraski preskripzioa joko genuke, beraz, lege aldatzea bai alde batetik, baina baliabideak bestetik ere jarri beharko lirateke, eta negoziazioa irikita dago, eta hortan gabiltza. Esan dugu, Juntzek gaur goizeko 9 esango duela, Sánchezen atzoko neurri sorta horren ondoren ze jarrera hartzen duen, zuek zer espero duzu, emango diola arnasa? Bueno, ikusiko dugu, hartzen diren neurroiek, edo Sánchez jaunak aurreratu dituen ez betetze horik betetzeak zer suposatuko luke. Oraingoz anuntzio bat besterik ez du egin, presidenteak, balorazioa pentsatzen dut anuntzio horren baitan egingo duela, baina Juntsek oraingoz eskatu dituena dira ekimenak, ekintzak errealitatea bihurtzea, ez bakarrik desioak eta anuntzioak baizik, eta hori errealitatea bihurtu dadin. Ikusiko dugu ni ere entzun nahi dut Juntsek zer nahi dion, zer esaten duen. Zuen kasuan, zuekin hartutako konpromisoak, arestian aipatu ditugun konpromiso desberdin horiek betetzen espaditu, badaukazue presio egiteko modu eraginkorrik, zigortzeko modurik, edo indar korrelazioa dena izan da, hemen Jaurlaritzan eta beste erakundeetan sozialistekin gobernuan egonda, ez daukazue hainbesteko presio gaitasunik? Hombre, gure egoera, askotan esan deten bezala, ez da Juntsena. Gu hemen gobernatzen ari gara, eta gure gobernatzen ari gara alderdi sozialistarekin, beraz egoera ez da berdina. Hori horrela esan da, guk ez dakagu bestelako loturarik, han gu ez gaude gobernuan, ez gea gobernuaren kide, daukaguna da alderdi sozialistarekin investidurarako pakto bat egina, eta pakto hori betetzea eskatzen dugu. Beraz, halako eskakizun hori egitea, ezkean ez gobernu, ni uste alderdi politiko batentzako hori gauza normala dela. Tensioa noraino eramango dugun? Jakingo dugu, abenduaren 31an zer betedan, zer ez dan betean lehen esan duan bezala, eta horren arira ikusiko duzen neurri hartu beharko ditugun. Alderdi Popularrak egin du ahaleginen bat zuek erakartzeko? Ikusi dezueten bezala kontrakoa egiten ari da, nola baitxe zubi guztiak hausten ditu bere deklarazioetan, azkenean uste alderdi Popularra 2018ko egoera horretan emozio horretan gelditu zela, eta ez da ulertzekoa, eta are gutxiago alderdi Popularrak hemen Andres jaunak eta gainontzekoak zer nolako konfrontazio daukaten gure alderdiarekin, bai euskararen gaiarekin, bai bestelako gaiarekin, ikustet erretxinduta daudela, oraindik gelditu direla hor,
2018 horretan ez dutela ontzat hartzen zentsura mozioa, eta ez da ere, 2023 urtean, guk inbestidurarako Sánchez jaunari gure aldeko botua ematea. Alderdi Popularrak pasaden igandean egin zuen manifestazioaren testu inguruan, Sánchezen kide zareten alderdioi begira, esan zuen noiz arte jarraituko duzuen. Sentitzen zarete interpelatuta? Bueno, baina Alderdi Popularra beti dabil bere joko horretan, ez? Nolabait bere ezintasuna beste batian, ez? Beste baten aurpegira botatzen du. Oso luze egingo zaio Feijóo jaunari legealdi hau. Luzegi. Ni pentsatzen dut, hasi zala pentsatzen urtebeteko gauza izango zela, gero 2 urtetakoa, baina klaro, ja 3. urte hasita gaude eta berarentzako aukerak galtzia da. Eta ikusten du gainez, edo ikusi beharko luke, bere estrategia horrek ez duela berari podere gehiago ematen, baizik eta ahuldu egiten duela eta podere gehiago ematen eri zaiola Vox taldeari. Beraz, nik uste dut estrategia horretan ere berpentsatu beharko lukela, noraino jo nahi duen. Pasaden igandeko Alderdi Popularraren mobilizazio hori deitu zen, pasaden astean, Jose Luis Ábalos eta Koldo García espetxeratu ondoren, gobernua ze puntutaraino ustelkeriak zipristindu duen, hor badago galdera ikur bat, hainbat txostenek iradokitzen dutelako, egon daitekela zerbait gehiago. Zuen kasuan Sánchezi babesa emateko marra gorria zein da? Bueno, ez zaigu bat ere gustatzen egunero sortzen diren edo ematen diren berriak, ez? Gu beti esaten dugu koherentziaz jokatuko dugula, eta Alderdi Popularrari, Alderdi Popularrekin jokatu genduen neurri berdinak hartuko ditugula gai honekin. Orduan izan zen, mozio zentsura gure baiezko boto izan zen, nolabaiteko epai bat zegoelako, finantzazio ilegala irregularra zegoelako alderdi politiko horren baitan. Guretzako marra gorria hori izango litzateke. Baina hau esan da, egunero sortzen diren notizioiek, egia esan alako ez, kontrako sentsazioa sortzen dute, eta konfidantza puntu hori nolabaitxe ez, pixkat haustu egiten dute eta egoera zailan dago presidentea, baino baita ere gamara guztia, ez? Sortzen diren irainak, gorroto keinuak, ez da erresa honela politika egitea, eta gu saiatzen ari gara bestelako politika bat egin behar dela. Ze bestela herritarrek ez dute ulertzen ikamika horretan zertan gabiltzan. Eta ni uste dut zentzuzko politika bat egin behar dugula, argudioetan oinarritutako politika egin behar duela, eta errespetukoz batez ere, errespetuzko politika bat egin behar duela, eta horretan gabiltza. Zaila da, baina horretan gabiltza. Beraz, alderdiaren finanziazio irregularra izango litzateke marra gorri hori. Kontua da, zuek babes hori kentzen baldin badio zuen, baina alternatibarik ez baldin badago, Alderdi Popularra etzaizuelako gerturatu, eta gainera esan da daukazuelako, PP eta Voxekin etzaretela batura batean egongo, nora ezean geratu daiteke legealdia 2027 arte Sánchezek irautea erabakitzen badu? Bai, horregatik askota esaten dut ez, agonia puntu batian sartuta gaudela, eta nora ez horrei, ikusiko litzateke zenbatean aguantatu ezaken presidente batek inolako apoiori gabe, ez? Inolako baiezko, esaten duguna ez, nolabaitxe maioria negatibo hori, ez? Gehiengo negatibo hori balima dago kongresuan, eta hori oraindik okertu egiten balima da, nik uste presidenteak beste aukerarik ez lukela izango. Beraz, kasu hortan iruditzen zaizu, hauteskundeak deitu beharko lituzkela. Hori bere esku dago. Eta espero dut hori epe laburrean gerta daitekela? Bueno, Sánchezekin beti esaten dut, eta uste lehenengo aldia bozeramaletza kargu hartu nuenean berdin esan nizuela, Sánchez jaunarekin ez dago jakiterik. Nik uste resilientzia puntu hori berak baduela, eta batzutan zailena errexe egiten du eta errexena zail, beraz ikusiko dugu ze gertatzen da. Dena den, Euskadiren interesetarako, naiz eta giro politikoa nahasita egon, kontuan hartuta autogobernuari loturiko hainbat gai zehatz negoziagai direla, interesgarri izan liteke legealdiari eustea, legealdia luzatzea, ikusita gero etor daiteken eskuineko koalizio batek atzera urratsak ekar ditzakela? Baina irakurketa horietan sartzea oso arriskutsua da, ez? Beti esaten da, edo ni edo okerrago. Eta ez, aukeratu behar dezu edo nerekin edo okerrago den beste batekin, ez? Eta azkenian gure ibilbide egin behar dugu. Noski Euskadiren aldeko politika egiten dugu, alderdi abertzalea gara, eta
Euskadiren aldeko politika egingo dugu beti, baina ezin gera sartu mehatxu hoieten, ez? Gurekin edo gure kontra edo beste hori okerrago da. Gu gure bidea jarraitu behar dugu, Euskadiren onurarako denak, noski momentu honetan nahiago genuke gobernu fuerte bat ukitzia, ez? Eta horrekin negoziatu alizatea, zeruditzen zaigu hori izango litzatekela Euskadirentzako bide onena. Baina egoera honetan ere ibiltzea zaila da, baina saiatuko gera, okerrenetan ere ibili gera, eta saiatuko gera Euskadiren aldegun guztia egiten. Pasaden astean bestalde eskatu zenuten kongresuan Mikel Zabalza auziko dokumentu sekretuak publiko egiteko. Gobernua dio sekretu ofizialen legea aldatzea berari ez, kongresuari dagokiola. Iruditzen zaizu gobernua nahita ari dela gai hauetan, gai honetan zehazki uzkur jokatzen dokumentu bat desklasifikatzerakoan? Bai, hor bi gauza daude. Alde batetik, guk aurreko plenuan Mikel Zabaltzaren desagerpenaren 40. urteurrenan eskatzen genduenan desklasifikazioa zen. Eta beste mai gainean dagoen beste gauza bat sekretu ofizialen legea da. Guk konsideratzen dugu 1988ko lege frankistan desklasifikazioa gobernuari, kontseilu ministroari dagokiola, ze kontseilu ministroak klasifikatu ditzake dokumentazioa, beraz klasifikatzen duen horrek desklasifikatu dezake. Esaten dute ezetz. Ezin dutela bereik egin bezik eta beste batek eskatuta, eta hori guk ez dugu konpartitzen. Guretzako hori gezurra da. Eta hori egin dezakete. Eta zergatik iruditzen zaizu ez dutela egiten? Hori da, horregatik aldetzen genion. Zein da zuen beldurra? 40 urte eta gero, zein da zuen beldurra? Ze gertatu zen Intxaurrondoko kuarteletan? Ze beldurra du gobernuak hori desklasifikatzeko alde batetik? Eta gero bestetik, eta aldanaren kasuan, martxoak 3ko kasuan, badaude kasu asko urte pila bat pasa direnak, eta oraindik ez dakigula ze gertatu, eta ez dakigu ze beldur dagon hori desklasifikatzeko. Eta bestaldetik dago sekretu ofizialen legea. Eta hor bi proposamen ditugu bat geurea, guk legealdi guztietan aurkezten dugu lege proposamen berdina, eta gero dago gobernuak ekarri duen lege proiektua. Gobernuaren lege proiektua, badirudi gobernuak dio Juntsek ez duela antzakotzat hartuko. Baino badago ere gurea. Eta gurea erabili dezake bere proposamenak egin elizateko, beraz. Desklasifikazioa egin dezakeelako, eta bestaldetik paraleloan ere, sekretu ofizialen lege hori aldatu ezala edo berri bat. 1998ko lege batekin gabiltza, eta hori estatu demokratiko batean, oso arraroa da, gutxineko arraroa. Ikusiko dugu azkenean lege hori iristen den, legealdi honek, legea onartzeko adina irauten ote duen. Maribel Bakero, Eusko Alderdi Jeltzalearen diputatuen kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gaur, Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. 9 jo berri dira.